ze esan nahi du, gizonek aginterako gaitasun gehiago dutela. Etzan posible, sekulako zorra zituzten, hori zer da, dopin ekonomikoa, iruzurra da. Ibilian. Ongi etorri guztioi, Ibilian saiora, gaur eskubaloiak azken urteetan izan duen bilakaeraz arituko gara, eta horretarako, euren ibilbidean une batean topo egin zuten bi lagun gonbidatu ditugu gurera. Reyes, zuk eskatu zenuen, Esterren fitxaketa. Bai, egia esan da nire ibilbidearen bukaeran bera etorri zen. Egia esan da, nahi esan egin ziaten. Martin orduan gurekin zeola, Usurbileko mutila eta Berritza, gaur egun bera-berako bigarren entrenatzailea, esan ziaten begira, badago Usurbilen jokalari ona, eta zakizer eta baizer, kontu hori askotan entzuten hon. Bai, Reyesuk ikusi duzu nola balioko duen eta auta bestia. Eta horrela fitxatu genuen, orduan lesionata zeuden, belaunentik, hala ere, benga Reyes apostuari, atira, horrela egin genuen, eta begira. Eta begira. Izarra. Ester, Reyesek zabaldu zizkizun, zure ibilbide profesionalerako ateak. Bai, eta, orduan nun inundik inoa espero, gerora aukideten ibilbide aukiko nunik, ez? Azkenian, Reyesek esan duen bezala, lesio baten murgildutan egon, bustila bete ustetzala belaunetik, gutxillo, inkluso igual, operatu nindutela, ligamentu kruzau hautsi nun, joveniletan, eta, lehenengo ideia, ni bera-berari baietz esan nion, azkenian aukera mateziatelako, lehenengo taldeakin entrenatzeko, naiz eta printzipioz bigarren taldean jokatzera nindoan, ez? Baina, nik usteet, ni nahiko ambiziosa edo izan naiz beti, eta, gustatu izan zaizkite erronkak, eta Espainiko talde honenetariko batean entrenatzea joan nola esango nion ez, eta, orduan, horrela hartu nun erabakia, bigarren taldean jokatzeko ideia horrekin, baina lehenengo taldeakin entrenatzeko aukera horrekin, nik azkenian balia handi jamaten iola, eta, hola, pixkanaka, nire lekutxoa hain arte. Bai, lekuat, gainera importantea zen, zenolako jokua egiten zuen berak, ez? Guk orduan, orain ere, baina nik uste orduan azten ginala estilo batekin, zela joku azkarraz, utxunetara jutea, baloia azkar mugitzea, eta zentzu horretan Esterren jokua oso ondo enkajatzen zuen bera-berako egin nahi genuen, edo mantendu nahi genuen joku horretan. Jabetuko zineten honezkero, gure gaurko gonbidatuak, Reyes Carrere eta Ester Arrojeria dira, ongi etorri. Euskal Herriko eskubaloiaren historian erreferente izan zareten bilaguntzarete. Reyes Carrere, jokalari gisa eta entrenatzaile gisa, osatu zuen bere ibilbidea, eta Ester Arrojeriari gabe berriz ezin da ulertu, bera-beraren aro loriatxu hori. 13 urte egin dituzu bera-beran. Ester, hamarkada pasatxo horretan, hasi zinenetik bidea egiten joan zaren honetan, zerbait aldatu da? Taldean bertan bai pausotxoak eman diala, egia da ninja iritsi nintzen bera-bera batea, nun ja urteak zeramatzan gauzak ondo iten kluba. Ja apustu intzun benetan kondizio aldetikan jokalariri egoera nahiko ona eskaintzera, eta zentzu hortan nik uste bera-bera beti izan dela ligan erreferente, eta lehenagotik ere gauzak ondo egiten ari ziala. Baina azken urtetan ere, bai pausotxoak ematen jundiala, inposatzen jundian kondizioak jartzen adibidez, ez bazkenian kontratua jokalari guztiri lehenagore ditez eguten, baina jornada igualetzan eunekoa, gero asizian, geroz eta jokalari gehi hori jornada hori eunekoa egiten, eta olako gauzetan bai eman dira pausuak. Azken urtetan ere sare sozialek hartu duten indarrakin, zentzu hortan ere kluak apustu bat indu, nik uste oso beharrezkoa zala, azkenian gaur egun nondik lortzen dezu jendean gantxatzea, sare sozialetatik, ez? Eta zentzu hortan ere apustu bat itea garrantzitsua zan, eta azken 2 urtetan nik uste klubak zentzu hortan ere pauso bat eman dula, ez? Egia da, ni klub bakarrean egon da, kanpoko erreferentzia inbeste ez dazkat. Baina bai pausotxoak eman diala, egia da egoera ez dala izugarri aldatu, eta oendikan egiteko asko daola, baina egia da bera-beran dagona ikusita ez gehala bat ere gaizkion.
Reyesuk atzera begiratuz gero, ia 3 hamarkada dauzkazu, ez? Atzera begirako horretan. Gaur egungo erradiografia orokor bat eskatuko banizu, ibilian eskubaloiak asko aurreratu duela esango zenuke. Bueno, nik uste bi arlo daudela horrez, bat joko aldetik asko aldatu da. Oraingo jokoa asko ze biziagoa da, jokalariak asko ze prestatuagoa daude, gero dauzkaten prestazioak ondoan dauzkatenak ere asko hobeagoa daude, mai psikologiko aldetik, prestakuntza fisikoa, medikuntza aldetik, nik uste hortan benetan sekulako aurrera pausoak eman diala, hori bata da, eta gero bestea da jokalariak dauden egoera kontraktualan esan nahiko nuke ez. Egia da, nik hasi nintzanean, duela asko, ordaindu egiten genuen, eta orain ez da ordaintzen jolasteagatik, ez? Eta hor ere, aurrera pausu txiki batzuk eman dira, baina, eske 40 urte pasadia. Oain, 40 urtetan nire gustoko aurrera pausak eman direla, ez, nik uste momentu honetan gaudela pixka bat estrankatuak. Izan ziren, Itxako eta guk eta Valentzianoak geunden leku horretan, orduan diro asko mugitzen zen, eta hor izan genuen aukera paregabea, benetan gauzak ondo egiteko, etorkizunari begiratzeko, proiektu potente bat egonkortzeko, eta etzan egin. Bakoitza berea begiratu zuen. Eta hor desagertu zian talde pila bat, dena desagertu egin zian, sekulako zorrakin, bera ezik. Eta bera-beraren meritua da, izan da nire ustez mantentzea proiektu bat. Hala edo nola. Nik uste torrere proiektu horretan, nire ustez, gauz batzuk esateko badiala, baina mantendu da eta gainera, goian, lehen gora begiratzen genuen, eta orain bera begiratzen du, hori aldaketa izugarria da, zentzu guztietan. Baina, adibidez, medio klasikoetan asaltzen dena, ez dago diferentzia hundirik, Ez dago diferentzia hundirik. Ikusgarritasun aldetik esaten duzu da bidetan. Periodiko erakurtzen duzu, eta, bai, baina... Teleberrin zertxo gehiago, aipamen batzu gehiago. Aipamen batzu, baina hortarako liga irabasi behar da. Egia da, Europa portadan asaltzeko egunkari batean, egin behar duzu sekulakoa. Bai, hori ez da gehiago. Egunerokotasunean ez, horrez da aldatu. Zen lehen ere, kopa jolasten genuenean, edo Europara juten ginean, edo asaltzen ginean, edo Euskal Telebistan, EITB-en partiduak ere botatzen zituzten. Baina, izatzen momentu oso puntualetan, eta horrea iristeko zer egin behar duzun. Horrea iristeko berriz. Irikitzen duzu periodikoak, eta irakortzen duzu kiroletako horriak, bera, gutxitan atzera. Ez bera, eta ez askok, baina ez bera. Orduan, horra aurrera pausoak eman dira, nire ustez ez. Duela gutxi, amaren etxea uztu genuen, eta nire amak jasotzen zituen, periodikotako errekorte guztiak. Eta pentsatzen, ez da gehiagi aldatu, Konparaketa egiteko aukera. Konparaketa egiteko, ez da gehiagi aldatu. Nik daukat errezeloa, esan duzu ez, joko aldetik eta hobetu dela eman direla hobekuntzak, lehen Europako honenak etorri egiten zirela. Eta orain jendeak kanporako bide egiten. Zu hemen geratzera bak izan nuen. Bai, azkenen gauza bat edo besteagatik, azkenean beti bera aukeratu dut. Egia da, tentazioa, bai, esperientzia, utzinunetik bai esan detela, igual gelditu zaitela arantzatxoi, ez probatu izana kanpora jun, eta beste esperientzia bat bizi, ez? Jake Erasmus ere ez duen bizitzen, hemen anklatuta ungean ez eskubaloia hilotuta, basaten, bestera batea Erasmus moduko bat, baina eskubaloia hilotuta, ez? Baina ez, azkenean egia da beti etxean gelditzeagatik aukera indetela, eta ez naiz damutzen,
Ez naiz amutzen, baina esan dezuna egia da, azkenean esanguratsua da, ez? Azkenean hemen destakatzen azten dan jokalari bat, hurrengo urtean edo asko jota bi urtera ja atzerrira juten da, eta bueno, hola azkenean nek ezateako dugu liga potente bat Espainian, ez? Itxako aipatu duzu lehen, 2011an jokatu zuen Txapeldunen ligako finala. Txapeldunen ligako finala. Anaitasunan, Larbiken kontra, galdu egin zuen, baina zertzen Itxako aura. Bai. Gero desagertu egin zen. Urrengo urtean. Finala jokatu eta berehala desagertu egin zen. Ni goatzen ez final hori ikusten egon itzala, eta gero... Urrengo urtean. Guerean Eta ginen. urrengo urtean desagertu zenean, guk geratu ginen ligako bigarrenak, kopako bigarrenak, superkopako bigarrenak, eta beraiek momentu horretan ja zeuden lur jota. Gubak genegien klubak etzela gehiago mantenduko, zen etzan posible, sekulako zorra zituzten, Eta proiektu irabazle bat, oinarririk gabe. Oinarririk gabe. Eta guk bigarrena gelditu, orduan, hori zer da, dopin ekonomikoa. Iruzurra da. Iruzurra da. Eta berriz zu bigarrena. Orduan, esatezu, proiektuak egin behar dira oinarri batekin. Baina ez, klub bat, liga baten barruan, oso ondo egotea. Baina liga gaizki egotea, plantxarra. Hori ez dauka etorkizunik. Orduan, erabaki behar dugu eskubaloian, zer nahi dugu? Proiektuka jun edo taldeka jun. Hau da, talde bat puztu eta agian irabazi. Baina handi bi urtetara edo desagertzea. Eta berriro, alreset, berriro hastea dena. Orduan, klau, batzu pentsatzen dugu proiektuak oso importante diela. Eta agian, epe motxean etzeala hain fuerte, baina ertainan edo luzera begira asko egonkorragoa da eta hobeagoa izango da. Normala da, orain gaur egun jokalariak kanpoa jutea. Ezke normala iruditzen zait. Soldata aldetik asko gehiago. Maila ere bai. Maila ere bai. Eta gero, kirolari bezala, nahiko nukenik, jokatzen detan bakoitzean, 2000 pertsona ikustea. Alde edo kontra, baina taka. Egunero hori beste xarma bat dauka. Orduan ez da bakarrik dirua, importantea dela. Baizik eta beste hori, orduan beste hori hemen aldatzeko zer egingo da. Ezer gutxi. Esan dugu, Txapeldunen liga jokatu zuen Itxakok, beraberak ez du horretarako aukerarik izan, Espainiako liga ranking horretan oso behian dagoelako. Horrek erakusten du akaso bilakaera kirol mailan atzera egin dela. Ba, eske gainera, adibidez, aurtengo, hain jokatzen nahi dian denboraldi hontan, EHF League edo, Europako bigarren mailan jokatzeko 2 plaza zitun Espainiak, eta bera bakarrik aurkeztu da maila hortan. Besteak beko mailan aurkeztu dira. Horrek ere ez dio inongo favorerik egiten. Ez Espainiako ligari, ez Espainiari rankinean, eta hola... Eta ez bera ez dare. Ez dare. Eta datorren urtean, suposatzen da, plaza bat gehiago izango dela liga hortan, eta berriz ere renuntziatzen hasten bagea, zuk kantxan lortutako eskubide hoiei, eta jokalari bezala, desiatzen zaude hor jokatzeko. Eta beste faktore batzugatik, renuntziatzeko beharrean ikustea, horrekin inongo favorerik ez dioten, eskubaloia orokorrean. Azkenean, zentzu hortan bai atzeragoaz. Nik uste doain arte, hainbesteko renuntziak ezakite ontzian. Beste talde, renuntzian bat egon bazan, beste talden batek hartzezun postu hori, baina horten ez da hori gertatu. Bera bakarrik aurkeztu da, bigarren maila hortan. Eta nik uste doi, zentzu hortan, klubek esfortzu hori inberko luketela, askok nahiago izategu, beko kategorian, baina urrutirago iritsi. Ja, baina eski igual garrantzitsuagoa da. Goien presentatu, eta lehenengo kanporaketan kanpoa bazoaz, pena. Baina orkestu hor. Eman pauso hori. Nik uste zentzu hortan garrantzitsua dela eta inbeharreko gauza badala. Eta zergaitik ez da sinisten. Nola emango dute pauso hori? Azteko dirua behar duzu. Bai, hori bai. Bigarrena, egitura bat behar duzu, hori dena antolatzeko oso zaila dela. Oso zaila. Gero jokalaria behar dituzu. Ez txapelketa hori jolazteko, izik eta urte osoan zurekin egoteko. Maila bateko jokalariak. Edo erosten dituzu, edo zuk egin behar dituzu. Zuk egiteko jokalari bat, zu bezala, oinarritik hartuta, gutxinez behar dituzu, guk kalkulatzen genuen, 4 urte edo.
urtetan horre ibili, 5. edo urtean ja protagonismo potentea eukitzeko. Ordan pazientzia, hori den antolatzeko, egiteko nola egiten da? Egitura potente batekin. Ez dago besteik. Bolondrez etortzen bada ezaki noren aita. Beste baten lengusua. Beste baten ez daki zer. Ordu pila da dira, edo profesionalizatzen da. Egitura guzti hori, edo horrela jarraituko dugu, sekulan amen. Lehen bezala, duela 40 urte bezala. Egia esan da, itxakoko garaitan, eta garai hartan ere konpetizio sistema eta errezagoa san horrea iristea, final horretara iristea, gaur egun baino. Daude taldeak, lehen kanporaketa zian, orduan, nik uste bide hori errezagoa errezagoa zela garaiatan gaur egun baino. Hori ere egia. Ibilian, bera ari da bere bidea egiten, hor dago kokatuta, goi mailan, urteak etorri tituluak irabazten, lehen da biziko ligarreiez, zurekin, zualki antzen dela, 2013an, tripletea eskuratuta, utzi zenuen kargua. Utzi zenuen kargua, entrenatzaile izateari utzi zenion bera-beran. Azken urte horretan, nik ja banekien ez nuela jarraituko. Nire azken temporada, banekien oso nekatuan nengoen, klubean ere aldaketa bazeuden hor barruan, baina batez ere nekea ustuta bezala sentitzen itzan. Orduan, banekien, hasieran ja banekien, azkenengo izango zela, berdin ze maitzak izango genituen edo, baina ja proiektua nire uste martxan zegoen, ala de nola, martxan, baina benetan pentsatzen nuen taldea beste bat zuzendu behartzuela, beste freskotasun batekin, beste indar batekin, ja etzala nirea, horrela utzi nuen. Bueno, gertatu zen, dena irabazi genuela, lehenengo aldiz, eta, bueno, pozik jonitzen. Pentsatzen zenuen horrekate gehiago zabalduko zizkizula? Ze lehen xago egon gara hitz egiten, esaten den bezala, terreko mikrofonoetatik kanpo, oso emakumezko entrenatzaile gutxi ikusten dira gaur egun eskubalaian. Oso gutxi, ez da ritzekoa, oso gutxi. Nik uste kursotara gire jute bazea oso gutxi ongo diala. Portzentajea izango da, 80 gizonak, eta igual 10 emakumeak, eta oso goiti jote igual, Siendo generosas. Oso goiti jota. Beraz, ez dago aukera, edo ez da ematen aukera? Ez da ematen aukera. Entrenatzea oso zaila da. Denbora asko emate izu, entrenamentotik kanpo denbora pila bat behar duzu, umea baldima dituzu, nite kuento. Bidaia asko, karga sekulako karga da. Jokalaria zeanean, baina asko segeiago. Ordan zentzurretan, eta gero, matxismoa hor dago, eta hori ere, eta diskriminazioa hor dago. Horreaino iristeko norbaitek egin behar du sekulako apostua. Emakume bat ekarriko dut, ez? Pentsatuz gainera, ez dakiz zer ekingo duzula emakumea zehalako, ez entrenatzailea zehalako. Hori beste mito batzuk ere bota egin behar dira, ez? Nola, zu emakumea zean, askotan galdetzen ziaten, ez? Emakumea zaren ez, aldageletara sartzeko errestasuna daukazu. Ni zertara sartuko naiz aldagela batera. Jokalaria dia eta ni entrenatzailea. Sartzen naizenean, partidoetan edo, sartu naiteke, sartu. Eta, ez dago misterioa. Eta zentzu horretan ematen du emakumea zarelako, emakume talde bat emateko errestasun gehiago dauzkezun. Eta hori gezurra da. Orduan, zuri jartze izute etiketa bat emakumezko taldea. Beraz, zuke etzea entrenatzailea, baizik etzea emakumea. Guzti horrekin usten duzunean, oso zaila da. Egoera aldatuko litzadek Ester, iruditzen zaizu, agintea duten karguetan emakumezko gehiago egongo balira? Ze aginte postuetan, normalean, zenbat eta gorago joan, gizonak dira nagusi.
Nik uste leku guztitan presentzia antzekoa izatea iritsi behar deula momentu baten edo besten seguru. Azkenen, ze esan nahi du, gizonek aginterako gaitasun gehiago dutela. Esan nahi, egia da, bera-beran ere justu eskualoi sekzioa ematen duna emakume badala. Bai, Tati. Tati. Reyes urte askotan egon da entrenatzaile. Monse ere egon da entrenatzaile, beste emakume bat. Gero, egia da, gizonak ere askotan ondiala. Beste nik euki dituten emakume bakarrak, Reyes eta Monse izan dira. Nik uste ja sexuan etiketa hori kentzeko garaia badala. Azkenian emakume edo gizon izateagatik ez du esan nahi gaitasun gehiago edo gutxigo ditugulako aginte postutan eoteko edo talde bat zuzentzeko. Reisek esan duen bezala, emakume zean ez, hobeto ulertuko dituzu emakume aldagelan gertatu daitezken konfliktoak, historiak, bueno, zentzu baten, bueno, Ez. Gauza, ez, bueno, zuk Hori mito esperientzia bat, bizitu hori duzu. mito bat da. Azkenean zure harremana dia jokalari entrenatzaile. Eta distantzia berdin markatu behar dala, osea, esan Hori, nahi, hori ezakin nola esan. rol guztiz ezberdina diala, ez daka zer ikusirik. Orduan, bueno, nik uste leku guztitan areagotu berdula emakumean presentziak, osea, ja bale, osea, nahikoa da. Ja garaia da, matxismo hori, Reyesek aipatu duna, atzian usteko. Gero ez da emakume gehiago agertzen diala, bueno, bai, baino indikan, portzentaian dago. Osea, Baina megira, claro, zuk horre iristeako, goi mailara iristeako, beitik hasi. ibilbide bat egin behar duzu entrenatzaile modun. Ze aukera dazka emakume batek, entrenatzailea, ibilbide hori egiteko. Gero horre, hau da, zure esperientzia jasotzeko eta guzti horiek. Datu bat emango dut. Joan den urteko Espainiako txapelketa kadete, infantil kadete eta juveniletan, zesan, juvenil mailan, gizonak eta emakumeen artean, zehala, ez dakit zenbat selekzio izango dian, gutxinez, 20. Asko, bai. 10, ez gehiago, juvenil mailan. Ez da entrenatzaile emakume bat. Kadete mailan 2. Infantil mailan uste ziala beste 2. Beste gainontzeko gizon hasian. Orduan, hoiek ere gizon gazte, asko, gazte hoiek bere ibilbide entrenatzen modun bere ibilbidea egiten nahi dira. Eta aipatutako emakume hoiek nola ez, emakumezko taldeetan daude. Besta, pentsa ezina da. Orduan, ere bere ez dago hori. Orduan, ez da bakarrik gure ligan egin behar den apostua edo maila guztietan egin behar da. Orduan, zeratik ez dute egiten Gipuzkoako federazioa, Euskadiko federazioa egira. Gizonezko edo mutilezko taldeetan emakume jarriko dugu. Behartuta. Eta emakumezko taldeetan gizona. Parekatua. Hori oso ohikoa egiten zaigu. Emakumezkoen taldetan, gizon entrenatzaileak hori da ohikoa, bestea notizia besteak izaten da. atentzioa Besteak deitzen. atentzioa Atentzioa deitzen dugu. dute. Pa que denoi. no se quejen. Hori da. Zuez izango duzu zuen ibilbidea, baina emakumezko taldeetan, infantil, kadete eta juveniletan. Berriz, gizonezkoetan jarriko ditugu emakumeak. Ez daude, seguro badaudela. Bilatu, seguro. Baina aitzaki horrekin ez batian eta ez bestian. Hortan, guazen hori egitea, guazen aldatzea, derrigorrez, hori ez egiten. Hortan, izango litzake modu bat emakume aukerak emateko, horregiteko, akatsak, denetan, denok egin duguna, ez? Modu batean edo bestean, baina hori ez egiten. Zeinek egin behar du hori? Aintzen dutenak. Eske... Bueno, ari zarete pixka bat, nolakoa nahiko zenuketen izatea, eskubaloia etorkizunean, Ester, zuk nolakoa nahiko zenuke? Hombre, zure ideala. Nei izugarri gustatuko litzaidak Espainian ukitzea liga oso potente bat. Momentu hontan ikustet oso urruti, oso urruti. Frantzia, hor bizilaguna hortxe da kaula, Frantziako liga gozada bada. Eozein taldean aurka, izugarrizko emozioa izateko partiduk. Espainian hori zoritxarrez urte asko da ez dala gertatzen. Hori kirol arlotik.
Gero, noski, lehen hitzein den kondizio kontraktual horiek edo kirolari profesional deitze zaigu, benetan izan gaitezen kirolari profesional. Askotan, hau lehen hori ere mikrotatik kanpo hitzein dugu, ez? Sartu ordu, kirolari profesional bezala, jun bidaia guztitara, entrenamendu guztitara, partidu guztitara, baina soldata, 150, zorte pixkatekin. Nik uste tola ez goazela inoa, hola liga potente bat lortzeako, pasako dia beste 30-40 urte, eta egongo gea berdin, edo inkluso pixkatatzera. Eskubaloitik bizitzeko aukerarik izan duzuzuk? Nik zorionez, bai, ez kondizio, ezin dezu bizi hemen lasaitasun izugarriakin eta etorkizuna ziurtatu inundik inoa ere ez. Eta egia da nik bestalde, erizaintzan ere pixkat muturra sartu nahi nula, nik mantendu nahi nulako kontaktu hori baitare, eta orduan, bi gauzak iten egon naizela. Bera-beran egoten dan jendia orokorrean, eskubaloian iten bakarrik egoten da, gero ikasketak eta bar, baina normalean jendeak ez du lan ikiten, azken urtetan behintzat, hori hala da. Ligako beste talde askotara jun eta egoera asko aldatzea. Jende asko dago, 8 orduko jornadain, eta gaueko 8 edo 9 entrenatzea jun berduna, eta alare exigituko zaiola, partidura jun, eta 9 orduko bidaiain egunean bertan, eta partiduan alare izugarrizko errendimentu ateatzea, eta hori ez da erreala. Amaitzen joateko Reyes, zuk esan duzu, ez da? Aldaketak asko urratsak eman dira, baina asko dago oraindik egiteko. Eskatuko banizu, nahiko nuke, zer nahiko zuen luke Reyes Carrerek eskubaloian, bere idealetako bat? Lehentasuna zein litzateke zuretzat? Niretzat prekarizazioarekin bukatzea. Eta egitura profesionalizatzea. Nik uste horrekin, gero joku aldetik ere hobetu egingo zan, jokalari honak honea etortzeko gogoa edo izango luketen, ikusle bezala, nik uste ere pauso urrerak eman behar dira, partidotan espektakulo gisa ere planteatu ez partiduak, ez jolasten dutenak, oiek beti ematen dute dena, ez? Bizik eta inguruan jartzen dena. Nik uste ari hortatik tira eta beste gauzak asko aldatuko liratzekeela. Baina horretarako apusta handien. Erabaki potenteak hartu behar dira. Eta segurenik erabaki horiek hartuta batzuk bidean geratuko dira. Baina beti bidean geratzen dira batzuk. Talde batek ezin du aurrera jun, jokalarien prekarizazioaren esker. Osea, eske nun gaude. Orduan nik profesionalite entzuten detenean jartzen nahi zutan. Dardarka. Dardarka zen ez da erreala. Ez da erreala. Jolastu behar dituzue partidu, aste arte batean, edo aste azken batean, edo nola egingo duzu zure bizitza normala ikasketak direla eta edo beste lan mota batekin behar duzula, nola eskatuko duzu hainbeste egun libre. Orduan, beti zama hori jokalarien gainean, jokalari eta entrenatzaileen gainean dago, ez? Aldatu egin behar du. Nik prekarizazioarekin bukatuko nuke eta profesionaltasuna sartu, baina ez bakarrik jokalari egiten, benzikita goiti bere, egitura guztia. Amaitu horretik, barruan askatzeko zerbait geratu zaizue? Aipatu nahi duzuen zerbait, hoxo da momentua, Nik aipatuko nuke, nik uste bera momentu honetan, itxas argi bat dela guztiontzat, nahiko nuke agian euskaldun gehiago taldean izatea, hori argi daukat. Nik uste euskaldun nortasuna ezin dela galdu, eta gaur egun euskaldun nire ustez gutxiegi daude, baina bestalde talde irabazlea, eta tituloak irabaztea beti aurrean jartzen zaitu, eta ambizioz ikusten dite taldea, eta hori bete ona da, ez. Zuk, Ester? Nik ezer gutxi gehitzeko, hori, Reyesek esan duna berriro ere remarkatu, rekalkatu, azkenian egitura sendo bat gabe, eta ja ez klub barruta makarrik egitura oso bat, federaziotatik hasita eta dana nik uste torra pustu sendo bat inberdala, eta hoi sendo jarri eta base on bat sortu ondoren, hortikan ja etor daitezke gerora hobekuntza asko zobiak. Garbi geratu zaigu.
ibilian urratsu batzuk eman direla aurrera, baina oraindik bidea oso luzea dela. Bai, grebaren bat egin beharko dute. Akaso, bidea izan liteke. Bai, futbolariak beti futbolakin etzaigu gustatzen gehiegi konparatzea, baina futbolariak oain dala gutxi lortutako akordio edo hori izan behar du gure urrengo helburua. Azkenean behaiek plantatu zian, negoziaketetan hasi zian eta lortu dute oinarri nahiko sendo bat. Gutxieneko soldata, gutxienez. Pues nik uste horreak ajun behar deula, hori da hartu behar dan erreferentzia, kirol ezberdina dira, eta futbola beti izango da futbola, baina nik uste begirada nun baiten jarri behar bada, horri izan daitekela, ez. Ester Arrojeria eta Reyes Carrere. Mila esker ibilian gurekin egoteatik. Zuei.